Egunon guztioi eta eskerrik asko ona gerturatzearren gaurkoan. Aurten, Gorkak esan duen bezala, urriak 5ean Bilboko Txistulari Bandaren eskutik eta Euskal Herriko Txistulari Elkartearen eta Silboberri Txistuzale Elkartearen babesarekin edo laguntzarekin, eta baita ere, aipatu beharra dago, Sorokoetxe Institutoko zuzendaritza bera ere babesle baita, antolatu egin dugu txistu eguna Bilbon. Elkartean 100 urte betetzera goaz 2027an, eta naiz eta errotuta iraun urteetan zehar, gure kulturaren eta musikaren ikur nagusienetarikoa den musikatresna honen etorkizuna bermatu eta sendotu nahi ezkero, beharrezkoa dugu txistuak eta gaur egungo txistulariek daukaten eta daukagun potentzial eraberritu guztia kalean jartzea. Kalea baita txistuaren hedabide nagusia. Helburu horrekin antolatu dugu jaiekiroan denok elkartu eta ezagutzeko momentu ezin hobe hau. 11etan elkartuko gara, urriak 5ean, guztiak Arriaga plazan, besteak beste gainera kale jirarako Bilbotik, baina baita ere Hernanitik, Sanuritik, Tolosatik, Ondarrutik, eta beste hainbat Bizkai eta Gipuzkoa eta herritako tokitatik etorriko dira. Leku guztiak aipatzen baditut igual bi prentsaurreko eman beharko genituzke. Elkartuko gara Arriaga plazan, bertatik, harrera eta kale jira egiteko. Aldezarreko eta Bilboko hainbat txoko ezberdinetatik. Apuntatzeko epea oraindik zabalik da igande honetara arte. 12 elkartuko gara berriro Arenalean eta bertartutako txistu talde zein bakarlariek aukera izango dute mikro irekian zerbait eskaintzeko. Ondoren, txistu ikasleen kontzertua Arenalean bertan, ordu batak 4 gutxitan, esan bezala txistua bultzatzea helburu duen ekitaldi honetan, ezin ahaztu txistuaren etorkizuna izango diren txistu ikasleak. Hainbat abestiz osatutako kontzertu eskainiko dute, eta beste lagun izango dituzte, teklatua, gitarra, bajua eta bateria. Eta zuzendaritza, Aritz Labrador zuzendariaren pean izango da. Kontzertuaren ostean, Anai Arrebarteko bazkaria ospatuta gero, txistu rumba taldearekin girotuko dira Aldezarreko txokoak. Txistua entzuteko modu originala zalantza gabe. Eskaintza anitza egun guztian zehar. Besterik gabe, nola ez, guztiok txistulariok eta txistulariak ezaretenak, gonbidatzen zaituzteku eta animatzen zaituzteku, ekimen honetan parte hartzera, musika eta txistua entzuteko tarterik ez baita faltako, ekainaren 5eko txistu egunean. Eskerrik asko.